Sí, me han llamado varias veces, pero no voy a participar en ese programa. ¿Tú sí? Me lo pensé mucho, pero al final decidí hacerlo. Ayer grabé. Beno, kaixo eta eskerrik asko Donostia sariaren prentsaurreko honetara etortzeagatik. Gurekin dago Victor Erize. Thank you very much for being here today with us. Mila esker ementeagatik, prentsaurreko honetan, Victor Erizerekin, gure Donostia saria, mila esker. Gaur hemen egoteagatik, Donostia saria emango baitzaio Victor Erizerekin gero hitz egingo dugun, Cerrar los ojos taldearekin. Hitza emango dizuet orain, baina lehenik eta behin esan nahi dizuet zinemaldiarentzat ohore handia dela Victor Erizeri sari hau ematea. Hau da lehen aldiz Donostia saria ematen zaiola Euskal zinemagile euskaldun bati, duela 50 urte urrezko maskorra irabazi zuen El espiritu de la colmenarekin, Karrantzan jaio zen, baina Donostiarra da, ze hemen hasi zen, eta hemen kursal handian ikusi zuen bere bizitzako lehen filma. Bera kontatu zigun bezala, Lamoguxe metraierdian. Victor behar bada, egokilitzateke orain, Albert Camusen hitza gogoratzea. Noizbait aipatu duzuna, Albert Camus esaten zuena ziur dakit gizon baten lana dela bide luze bat egitea, artearen desbideratzetatik pasatzeko, eta bi irudi handi izateko bihotza irekitzeko lehen aldiz. Victor Erize gaur sariarekin, etxera bueltatzean, behar bada zure oroimenera etorriko dira irudi sinple eta bakanaiek, baina handiak ere bai. Bueno, hola. Donostia zinemaldia. Horixe bainik ez dakidala egia esan. Hori da egiten dugun ekinaldia, ez? Hau da, zinema esperientza bihurtu denean, nik funtsean existentziala deituko nukeena. Eta horrek zerikusia du egin dudan guztiarekin, ondo eta gaizki denbora osoan zehar. Ederki. Hemen lehen galdera bat, lehen hilaran. Kaixo, egunon. Mila esker zure zinemagatik eta guztiagatik. Nik zorionak eman nahi nizuke sariagatik ere bai, galdetu nahi nioke, zure filman, gero hitz egingo du horri buruz, baina galdetu nahi nizuke, o komentatu, zure filma ikustean gogoratu naiz, distantziak alde batera utziz, Vida en sombra, Jobet Graziarena, hau da, zinemarekin dagoen sanazioa, espiritua sendatu egiten duela pixka bat, komentatuko zenuke zinemaren alderdi hori, eta zure zinema arte hutsa denez nire ikuspegitik, ze artistek edo ze zinemagilek izaten dituzu gogoan, o ze gauzek duten onor eragiten dizun zure arte egiteko orduan. Bueno, sanazioaren gaia uste dut dela artearen bertutetako bat, artearen bertutea oroar. Eta
hori mugatu genezake arte lanetara, musikatara, liburuetara, filmetara bapatean guren bizitzetan sartzen direnak, eta nolabait aldatu egiten gaituztenak. Esperientzia horretatik pasatu ondoren, nolabait desberdin sentitzen gara. Hazi egiten gara gure ezagutzan. Artea sanatzaile gixak, nik uste dut misio gisa izan zuela, aldarrikapen bat egitea. Horixe izan zen aldarrikapen nagusia euskal artista batentzat. Jorge Oteiza alegia. Oteiza artista bat baino zerbait gehiago zen. Eta berak uste zuen arteak funtzio hori izan beharko lukeela. Hortik aurrera artistak gizarteratzeko eta irakaskuntzan parte hartzeko hori izan zen bere asmo politikoa. Etzena bete zapuztuta hainbatetan, hau da, artetik hezkuntzara pasatzea. Baina artetik hezkuntzara pasatzeak esan nahi du sanazio prozesu hori egin behar dela, berak esaten zuen pertsonaia handi gehienak, euskaldun gehienak historian, mutilatu egiten zirela. Loiolako Inigo, gure Ameriken aurkitzailea, Lope de Agirre baita ere, eta Jorge Oteiza ezagutu nuen noski, oso gazte, esaten zuen zerbait biribila arteak hil egin behar du gizakia bizi dadin. Horrekin aurka egiten zion 20. mendeko gai nagusiari. Eta eragina izan duena hezkuntza artistiko guztietan margolaritza, zinema, hau da artearen heriotza. Eta aipuarekin bukatzeko, Jorgeren aipuarekin bukatzeko, terminoietan adierazia, arteak hil behar du, eta baina ulertu behar da sanazio prozesu gisa. Berak uste zuen, ez dagoela hezkuntzarik funtzio soziala beteko edunik ez baldin badaka funtzio estetikoa. Hezkuntza edozein hezkuntza sistema, herritarrari ematen zaiona, da ez baldin badu arlo estetikoa, orduan pieza funtsezkoa falta da. Artea izan da elementu fundatzailea kultura guztietan. Eta barkatu, pixka bat maisua handien babesa hemen deitzagatik ez naiz haien mailara inondik inora iristen. Buenos días. Egunon, zorionak maisu, sariagatik eta film berriagatik. Bi galdera ditut zuretzat. Lehena da, zerk eraman zaitu horren beste denboraren ondoren proiektu berri hau egitera. Eta zure karreraren balantzea eginez, espiritua kolmenatik gaur arte, galdetu nahi nizuke, zure ustez zer eman dizun zinemak eta zer kendu dizun aldi berean. Proiektu hau egin dut, behar konbentzional bat izan da, hau da, existentziaren erreproduzitzea. Eta zer eman dit zinemak? Niretzat eta nire belaunaldiko jendearentzat, zinema miseria garai batzuetan, hau da, askatasun elementarenak ez zeudenean, zinemaren bitartez, filmen bitartez uste nortzen genuen munduko herritar izatea. Eta aldi berean utzi zigun
gure maisuak hautatzen. Hau da, mundu osoko zinemagileak ez zutenak artista estatutua. Eta hori guztiz bere aparta zen, ezoikoa zen. Zenik, sinitsi egiten dut sormenean, zinemagile baten sormenean, hau da, artea egiten ez duen kontzientzia duena. Nik sekula ez dut nire proiektuen motibo gisa artea egitea. Hori sortu da, edo ez da sortzen, hori da sormenaren, sorkuntzaren abentura. Hor bai. Hemen mesedez, mikrofonoa. Zorionak. Por el premio y por la película. Esariagatik eta filmagatik asko gustatu zait zure filma. Nola nahi ere, azken zatian, filmaren azken zatian, hemen ikusten dugu areto, zinemareto itxi bat zela, burura datorkit gauza bat. Plataforma kalte handia egiten ari direla zinema aretoei. Eta galdera hauxe da, zuk uste duzu ze baliabide gelditzen dira zinema ikusteko? Hau da, zinema klubak edo zinemaldiak. Ze iritzi duzu, Victor, horri buruz? Bueno, jatorrizko proiektua, Lumière anaienak, beren jatorrizko proiektutik, gaur egun areto zinematografikoa besterik ez da gelditzen. Gaur egun filmak ekoitzi banatu eta egiten dira guztiz modu desberdin batean beste mundu bada. Nik ditzen diot ikusentzunezko mundua. Beraz, aretoak besterik ez dira gelditzen. Eta ondar gisa. Beraz, zinema bizirauten dutenak areto zinematografikoak dira. Benetako film batek eskatzen du baliabide natural gisa, areto zinematografiko batean erakustea, baina gaur badakigu korporazio handiek funtsean joera bat dute. Hau da, leiho guztiak bere egiten dituzte, eta ez bakarrik telebista, baita ere tabletak eta baita ere mugikorrak, baina horrekin galtzen da zinemaren jatorrizko proiektuetako bat hasiera bertatik, hau da, film bat ikustea kontemplazio ekintza bat zen. Aldatu eginda filmak ikustearen esperientzia. Hau da, lehen jarduera bat zen gizartearekin batera egiten zena. Hau da, ordu batzuz familia ingurunea utzi, eta areto zinemaretoan gainerakoak aurkitzen zituen esperientzia herritar partekatua zen. Eta garapen teknologikoak eraman gaitu film baten behaketa pribatutasunean egitea, etxeko pribatutasunean, jada ez da gauza bera. Etxeko egongela eta zinemaren ekonomia nagusi diren indarrak, eta baita ere garapen teknologiaren ondorioz, denok gure txokotxoan esertzen gara gure gailu teknikoekin. Nik aldarrikatu egiten dut esperientzia publikoa zineman. Han galdera bat? Hola. Kaixo, egunon, zorionak filmagatik eta sariagatik. Zu bihurtu zara ia pertsonaia mitikoa zure purutasunean eta erreserbatua eta lotxatia. Hau da, gaur galdetu nahi zu, zer sentitzen duzun txalo handi honen aurrean eta sari honen aurrean. Barkatuko didazue, esango dudana, ez dut inor iraindu nahi, egia esan, ez naiz legenda epikoaz fio. Nire pertsonaren inguruan, zinemagile gisa, zalantzari gabe, ni film batean
promozioa egin behar dudanez, kontakizun epiko horretan, bai, gauza kontatzen dira modu batean, eta nik ez du nire burua hor ikusten, egia esan. Ez du nire burua hor ikusten, ze gauzak beste muga batean bizi bai ditut. Legenda epikoa, ondo dago, publizitate gisa, eta iradoki egiten du duela 30 urte ere bai ez dudala film bat egin, baina nik uste dut filmak direla, edo gutxienez zinemakile jarduerak, zat jotzen ditut, egin nuen bideo instalazioa, Bilboko Arte Ederren Museoentzat egin nuena, nire film laburrak. Hau da, ikusentzunetik kanpo non bakarrik zenbatu egiten diren film luzeak, hortik kanpo bizia dago, benetako bizia. Eta uste dut askotan zinemak eman dezakeen bizitasunik handiena sistemaren aldirietan ematen da. Zentzu horretan, ulertuko duzuenez, esaten den guztia, erretorika hori guztia erabili egiten dena eta mas mediaren bitartez edatzen dena zinema filmau testamentarioa den, eta bar, nik onartzen dut, ez dut bizi odei ertz gisa, erretiroa edo Argizarizko museoa edo hilerria, horiek dira nire helburuak orain ulertuko duzuen bezala, nik aurka egitea horri, baina jadanik John Fordek esan zuen El hombre que mató a Liberty Balance, hau da, legenda imprimatu behar da. Hola, ¿qué tal? Enhorabuena. Kaixo, zorionak. Galdetu nahi nuizun, filman hautatu duzun data hori 2012 pandemia horretik, eta oraindik ere iragan horretan frankismoak bere pixua du, ezakit horregatik hautatu duzun, eta galdetu nahi nizun ere zure film luzeetan iragan frankista, Espainiaren iragana beti presente dago, ezakit degen ezakeen memoriari buruzko zinema. Galderaren lehen zatiari dagokionez, bai Michel Gaztanbide, eta nik pentsatu genuen data aukeratzerakoan pixka bat filmaketa desmarkatu egin nuela pandemiak zituen protokolo horietatik, eta oraindik ere badirauen pandemia hori. Hau da, irudietatik antzezleak eta figuranteak kendu nahi genituen protokolotik at. Eta horrek eraman gintuen urte horretara, non oraindik ere konputu bat eginez, hau da, iraganaren konputu bat eginez, etzen gehiagi desmarkatzen urte horietako esperientziatik. Memoriaren gaia baino gehiago, niretzat, hau da, zinema aurkitzeak eraman ninduen ere bapatean historio hori aurkitzeak, historioa maiuskulaz. Hau da, nik ikusi nuen lehen filma etzen izan erromatarren film bat, jadanik aldea handia ekarriko zuen pantailan gertatzen zenaren artean eta kalean gertatzen zenaren artean. Hausa beti hor dago, film hori pantailan gertatzen zena kaleetan zabaltzen zen, kale hiri honetako kaleetan. Hau da, hori naiz hitz egiten noski 40ko hamarkadaren hasieraz. Orduan saieste zina zen zinemarekin bateat historia aurkitzea. Eta historiak bazuen eduki bat, edo sozialaren barrua zegoen. Ze gogoratzen naiz, Kursal handiko antzokian, zinemara gokituta zegoenean, gizartea estratifikatuta zegoen, baziran herritarrak gallinerora edo paradisura joaten zirenak, gero zeon erdiko maila entresuloa eta gero butakak. Beraz, hor ikusten zenuen klase sozialen kodetzea nola egiten zen. Gaur ez da horren beste hitz egiten honi buruz, ze ikusentzunezkoak askotan burbuila batean bizi da. Han beste galdera bat.
Kaixo, zorionak sariagatik, zuk urrezko maskorra jaso zenuen antzoki beren jasoko duzu saria. Ze gogoratzen duzu sari banaketa horretaz eta bigarren galdera. Komentatu duzu pixkat ies egin nahi duzula ideia testamentario horretatik, batzuk egotzi dizutena Al cerrar los ojos filman. Baina egia esan, El espíritu de la colmena hasten da zinema batekin, landa gure ingurunera batera iristen da, eta Cerrar los ojos ere bukatzen da zinema areto batean. Ez dakit ziklo bat bukatzen den, edo ze gogo eta egin dezakezun ideia hauen inguruan oso ondo. Bueno, ni gogoratzen naizenez gau hartaz, urrezko maskorra jaso nuenean, jaso ginenean, nintzenean jasotzea ni eta Elia Eskerrejeta ekoizlea, adiskidea ginen. Gogoratzen naiz eta uste dut bakarra naizela aipatzen, gogoratzen naiz zinemaren erdiak protesta egiten zuela eta beste erdiak txalo egiten zuela. Beraz, hori indize bat zen, hau da bizitasunaren indizea zen. Baita ere, film hori A contratiempo. denboran eginda, edo denboraren kontra eginda zegoela, hau da, garai hartako zinemaren aurka eginez, garai hartako zinemaren pauten kontra hori zen bere bizitasunaren indizea. Film hau gero jaso zuen erreputazioaren ondoren, gauza bat pentsatu beharko genuke, ez da gauza bera filma ikustea ekoitzi den momentuan bertan, egiten den momentuan bertan, eta ez film hori ikusi jadianek zinemaren historiaren parte denean, hau da jadanik sozialki errekonozitzen denean, baina une hori, harreman hori, zuzen hori dagoenean lanaren eta ingurunearen artean, hori bakarrik gertatzen da lehen aurkikuntza horretan jatorrian, ez? Eta nik gauza gutxi batzuk irakurri ahal izan ditut Al cerrar los ojos ere bai. Eta izaera testamentari hori, nik horren kontra egiten du, noski normala den zela. Nik ez dut uste filma nostalgikoa denik, inundik inora ere, ni ja duela 15 urtetatik ona erabiltzen dute bideo digitala, erabiltzen ditut teknologia berriak, gainera esan behar dut, auzi ekonomiko batengatik ere bai, askoz ere merkeagoa da digitalean filmatzea fotokimikan baino. Naiz eta film honetan, 10 minutu daude fotokimikan filmatu dena, ze bat dator garai horrekin, hau da garai hartan, zinema fotokimikoan egiten zenean. Una película de nostalgia. Baina ez da film nostalgikoa, ez da proiektoreena, ez da areto zaharrena, ze hori joan eginda mendearekin, segurenez. Y yo lo acepto como servidumbre del tiempo. Eta nik denboraren morroitza gisa hartzen dut. Baina egia da, badagoela lehen bat eta gero bat. Baina filmak badu zerbait, sahiestezina dena. Elkarrezketaren batean esan dut, uneren batean amaieran ikusi nuen malenkoniaren aingerua egaldatzen, ze historiaren aingerua baita azken batean Walter Benjaminek aipatu zuena. Baina ez da nostalgia, nik ez dute pentsamolde fetitxistarik, ez zinemaz, ez teknologiaz, eta taller bat ematen dudanean. Ze asko gustatzen zait tailerrak ematea, kontaktu zuzena izan pertsonarekin normalean gazteak dira. Eta transmisio ekitaldi batean, ekintza batean alegintzen naiz, gazteak erronka horren aurrean jartzen, teknologia berriaren aurrean. Nik beti esaten diet, aldakizue zuek zein den irudiaren euskarria gehien iraunduena denboran, eta denok elkarri begiratu, digital fotokimika, ez, olioa da. Bai, hortik?
Kaixo, egunon, David Martos, kinotikokoa. Zuk esan duzun hori ez dela nostalgikoa, horrek esan nahi du, zu optimista zarela zinemaren etorkizunari buruz, eta bigarren galdera da. Nola ikusten duzu Espainia? Bueno, lehen galdera zen. La primera, ¿cuál era? Yo siempre acostumbro Nik beti ohitura badut. a utilizar la frase de un conocido habitante de la cárcel. Espetxeko biztan lezagun batek esaten zuena, Antonio Gramsci esaten zuena. Idatzi zuen, optimismoa, De la inteligencia inteligentziaren pesimismoa, eta borondatearen optimismoa. Inteligentziaren pesimismoa eta borondatearen optimismoa. del otro, soy un torpísimo. Ni besteari dagokionez nahiko baldarra naiz diagnostiko bat egiteko. Ni gainera bizi naiz, bizi ditut gauzak neurri handi batean, edozein herritarren antzera. Eta nik bakarrik nahiko nuke herritarrek izatea behar bezalako hezkuntza eta hurbilduko lukeena zinemaren gertakari ezoiko horretara, ez dakit oraindik ere hola den. Niri balio izan dit zinemak hainbeste gauza aurkitzeko. Eta apal-apal horixe egin nahi dut nire lan bakoitzean. Hau da ni gandik onena jarri. Ederki. Zorionak Maixu zure karreragatik eta film bikain honengatik eta Donostia sariagatik. Eta ni galdera asko ere sinpleagoa da. Zergatik aukeratu My Rifle, My Pony and Me, Howard Hawksen antzera. Hau da, Manolo gitarra jotzen duenean bakarrik, eta zik ikusten duzu Howard Hawksena zure film honetan. Nik uste dut eta elkarrizketaren batean esan dut, hausa, azarea oso garrantzitsua da mundu guztiaren bizitzan, hau da, gauzak hausaz gertatzen direnean, badira gailu batzu, esate baterako zinema, eta nik oso ondo ulertzen dut, ze zuk ez duzu margolari baten impunitatea, zinema egile baten denbora kolektiboa da beste batzuekin partekatzen duena. Beraz, margolariak badu impunitatea denbora individualki erabiltzeko. Zentzu horretan nik asumitzen dut realitatearekin dagoen hitzarmenak eta zer esan nahi du zinemak. Baina gauzak egin dauden modu batean, eta modu batean daude araututa, eta hor azareak oso gutxi esku hartzen du film batean, oso ondo ulertzen dut. Baina hausak askotan hobetu egiten du batek idatzi duena. Ze zentzutan, ze film bat egiteko orduan, filmak gauza organismo bizia da, eta fase guztietan, gidoian, filmaketan, muntaketan, sonorizazioan, filmak hainbat faktore sortzaile edo errekreazio faktore biltzen ditu. Baina ez dira prozesu geldoak, hildakoak eta bete behar direnak besterik gabe. Beraz, hausaren, azarearen esku hartzea, ekoizpenarekin batera, ba improvisatzeko aukera izan nuen. Eta aurkitu nuen Manolo Solo, hemendik gogorapen handia bidali nahi diot taldearen izenean. Nik deskubritu nuen Manolo Solok ezagutzen zuela bestia. Eta gaina bestua zuen. Beraz, filmatu baino bi egun lehenago, ensaiatu genuen eta abestu genuen ez genekien eskubideak ere lortuko genituen. Zer esango dizut ba, film horri buruz ikur bat izan zen
western onenetako bat da zineman, baina gainera nik Howard Hawks ikusi dut alde zarretik pasiatzen Donostin, eta ikusi dut badian belaontzi batean zebilela, beste garai batzuk ziren, baina zinemaren esperientziaren ezaugarri nagusietako bada, nik ikusi ahal izan dudan bezala, maisu handien duelua egin behar izan dut dolua. Hemendik pasatu dira horietako gehienak eta zinemaldi horiek jarri zituen gure eskura, bentsat gure begiradaren eskura, eta ez bakarrik gure begiradaren eskura, zehatzera begirakoak ere egiten ziren, osoa kasu batzuetan, beste batutan ez, eta maisu handi horiei eskeniak. Ez bakarrik Howard Hawks, Alfred Hitchcock, Wes Macmillan, Josh von Steinberg, Nicholas Ray, hau da, zerrenda maigabea da. Eta gainera nire belaunaldiak bizi behar izan duena izan da dolua. Pixkanaka desagertu zirako zinemakile askok, Luis Buñuel izan zitekeen, gure zinematografiaren aita fundatzailea, baina kasualitatez, erbestean zegoen. Horrek asko esaten du. Beraz, hausak parte hartu du eta horregatik handago filman. Eta ez dakit beste xetasunen bat ere baote dagoen. Baina nik uste dut zoriak parte hartzeko positiboki eta film batean sartu dadin odo txertatzeko ekipaje edo puska harinak behar ditugu, aurrekontuak handitu ala, dirua handitu ala, askatasuna pixka bat murriztuta gelditzen da, eta zoria berbada ez da onartzen filmak eta estrategiaren ondorioz. Nik hemen suertea izan dut, nire film guztietan egin dudan bestela, nahiz eta esaten duten perfekzionista naizela, nik denetan improvisatu behar izan dut. Hola, muy buenos días. Bueno, felicidades. Kaixo, mil esker sariagatik eta filmagatik. Nik azpimarratu nahi nuke zuk tailerrak egiten dituzunean zinemagile gazteekin, jendeak el espiritu era kolmenaz egiten dizunean, edo bere zinema aurkitzen ari direnak, eta aldatu egiten dute interpretatzeko modua, edo zuri transmititzen dizuten moduren batean. Nik normalean zinema tailerretan oso gutxitan nire lana aurkezten dut. Salbu espenez, nik erabiltzen ditut besteak egin dituzten filmak. Ze iruditzen zait, badirela esperientzia zinematografikoak guztiz eredugarriak direnak nireak baino gehiago. Eta el espiritu dela kolmenari dagokionez, garai bateko zorduna da. Eta segurenez, gaurko ikusle gazteari tartean ikusiko du haustura bat dagoela transmisioaren ekintza horretan. Nire belaunaldia politikoki suntsituta izan da garaitu askotan, kulturaren alde borroka egin du eta zuei guztiek galdetzen dizuet gaur egun dago salbuespen kulturala beste gauza askoren artean. Eta haustura hori sortzen da ze nolabait gainditu edo osatu egin behar da hezkuntza estetikoa. Hau da, zinema onartua izan dadin ez atzeko atetik gure ikasgeletan. Baina ez bakarrik zinema, artea oroar. Artea oroar. Eta begibistakoa da mundua 73. urtetik, filma egin zen urtetik, ikaragarri aldatu dela, eta jasotzeko modua ere bai. Aldatu egin da. Nik uste dut oraindik ere badagoela harrera faktore bat unibertsala dena eta beti
bilatu egin dudana nire film guztietan, ze iruditzen zait elementu nagusia dela komunikazioan. Eta emozioa da hori, emozioa. Eta gertatzen denean ez dut esan nahi nik lortzen dudanik edo berme hori dudanik gertatzen denean berdin du non gaude Tokion edo San Frantziskon edo hemen Donostian. Hau da, ikuslearen kontzientzia blaitu egiten dut eta nik egundoko errespetua dut ikuslearekiko. Nik behin film bat egin ondoren film hori ikusleena da. Eta nik beti eskatzen dut mesedez egin zuena filma. Última pregunta. Azken galdera bat taldea ekarri aurretik eta gero taldearekin jarretuko dugu. Azken galdera bat beraz. Hola, muy buenos días. Bai, egunon, zorionak. Film berriagatik orantxe ikusi dut eta galdera bat zehatza egin nahi nizuke pertsonaia batien inguruan. Asko hunkitu nau Max hori da gonbidatzen duten operadorea eta filma ematen duena. Nik uste dut berak beste pertsonaia bestak ez gero dela esaldi gogoetatsuenak botatzen dituena, ironikoa da bere filosofiagatik hori, egiazkoa da bizitzan, edo nola da sortu duzu Maxen pertsonaia? Bueno, nik esango nuke ni pertsonaia guztietan nago, Michel Gaztan bide bezala, nik monjetan ere nago. Baina, bai, arrazoi duzu, nik beti ezagutzen dudan gauzei buruz hitz egiten dut, behar bada ez dudarako beste bizi eodei ertzik, hau da, horixe besterik ez aurkitu ez dudalako, beraz hor badago ezaugarri autobiografiko bat, eta nire film labur batzuetan ere bai oso modu esplizituan, hau da, l'amor rouge, ni gainera narratzailea naiz. Eta kasu horretan, bai, badu nire adiskideren baten zerbait, esperientzia hori bizi duena, filmen kopiaen bai bildumagile gisa. Eta ezakit zer egingo duen horrekin guztiekin zinema proiektoreak desagertzen direnean. Norbaitek iritzi emaileek mass media guztietan daudenak batzuetan aipatu egiten gaituzte. Esaten dute zinemaren historiaren 80% beren fotokimikoan dagoela. Eta digitalera pasatzea erakutsi ahal izateko ze zentzu du film bat latetan gorreta badago ezin bada proiektatu. Eta horrek gastu handia dakar, eta erakunde guztiak ezin dute asumitu. Beraz, pertsonaia hau, hor dabil lata hoiekin, bildumagile izan da, eta esaten du, jadanik ez dago proiektorerik, eta hori horrela da, errealitatea da. Nik naiz eta Euskarri fotokimikoan filmatu, gero prozesu digitalizatzailea egin behar izan dut filma erakutsi ahal izateko. Cerrar los ojosen entzuten dugu soinu bat desagertu egin dela proiekzio aretotik mundu osoan. Hau da, filmaren biribilkiaren soinu hori. Baina ez da nostalgia. Edo ez da Zinema Paradisuaren antzera, hau da, oso sentimentalista nire ustez. Baina ez dago horretatik ezer, hau da, akta egin nahi dugu. Jadanik bukatu den zerbaiti buruzko akta egin nahi dugu, eta aurre egin behar diogu horri. Eta gazten eginkizuna da hori, orainaldian aurre egitea horri, hau da, erronka horri aurre egitea, hau da, irudiak sortzea, irudiaren kutsadura handia dagoen garai batean. Eta hor zailagoa dute
nik uste dut gure garaian baino okerragoa ni ikasle nintzen garaietakoak. Jarraituko dugu galderekin, baina ordenari erantzuteko ongi etorria egingo diogu Cerrar los Ojoseko taldeari. Gurekin izango dugu Elena Miquel, Petra Martínez, Guido Hilaria Mitxel Gaztanbide, antzezlea Ana Torrent, Jose Coronado antzezlea, Maria León antzezlea eta Mario Pardo antzezlea. Tenemos aquí a la izquierda una pregunta. Galder bat dugu hemen ezkerrean. Kaixo, egunon. Hemen Javier Zurro, diario.es-ko Ana Torrente hemen dagoenez galdetu nahi nioke berezia alda hemen egotea berriz ere eta Donostia saria jasoko duelako Victor Erize, hau da soiana esaldi horri galdetu nahi dio denboran bidaiatzen laguntzen diguna. Nola sortzen da eszenari uste dut ja oroimenerako gelditzen dela. Bueno, niretzat oso, kegarria da hemen egotea bain sartu naizenean eta txalotu duzuenean, orain bai konturatzen naizela. Orain bai konturatzen naiz zer den, zenik beste oroitzapen batzuk ditut, beste modu batean bizi izan nuen, neska bat nitzen, eloratuta zinemarekin, oraindik errealitatea eta fikzioan hasten dituen, eta orain, esperientzia guztiz desberdina da. Oso emozionantea izan da berriz elkarrekin lan egitea, baina bai lan egindakoa ginen elkarrekin. Beste lan batzuetan, Victorrek egin dituenak askotan, gelditu gabe, duela urte batzu ere egin genuen beste film bat. Eta, soiana une horretaz ez dakit. Hor, egia esan, invokazio forma horretan, nik ezin izan nion aurka egin tentaldiari, da 50 urte geroago errepikarazi nion, lehen 6 urte terdi zituen, eta hor mamori deitzeko esaldia filmaren fikzioan, beraz ezin izan nion uko egin horre. Beraz, hor autoerreferentziala dela esan diteke. Baina nik filmatu nuen eta Anak ere emozio handi baten erdian. Ze eskerrak eman behar zaizkio patuari 50 urte geroago utzi digulako elkarrekin egoten. Gauza berari deieginez hor. Nolabait aitaren trasunto bat zen film horretan badakizu zuek Mary Shelley Frankenstein idatzi zuenean badagoela gauza bat Frankensteinen edikzio guztiak ez dutena Mary Shelleyk eskaini zion bere aitari lana beraz aita baten aurrean dago ezagutzen ez duena eta nik ez dut honi inolako azpimarratzerik eman nahi zedena nahiko modu naturalean sortu zen. Hau da, kasu horretan, ez du balio elkar ezagutzeko behar bada hori da denboraren zama. Bere kasuan, Anaren kasuan, xalotasun funtsezko horretatik, heldutasunera, ez? Baina une hori, aurorazko momentu hori lehen haurtzaro horrek badu,
osagai ezoikoa erreklamo gisa. El espiritu erakolmenak ikusi ez duenak ezingo du lotura hori ezarri. Baina, bueno, bai, esan dezagun, bai. Hor, bai, tentaldian erori nintzen, eta guk hitz egin gabe bagenekien berregin nahi genuela, heldutasunetik eta ni erretiroan nagoen pertsona bat naizenez, lehen esperientzia jatorrizkori berregin nahian, ure izan baitzen ere nire lehen film luzea ere, bai. Bueno, oso unkegarria izan zen. Aquí, en la tercera fila. Hemen, 3. hilaran, zorionak, Erize Maixua sariagatik eta filmagatik, lehiluratu egin hau gidoi eta Promesa de Shanghaiako gidoi ederraz matxadonezita batekin hasten zen, non zaten zuen entre vivir el soñar hay una tercera cosa. Filmarekin bat eginez, non identitatea eta oroimena ardatz nagusiak diren, zinema da Arimaren bizitza, Maria Zambranok idatzi zuen bezala, nik ere sakon miresten dut. Maria Zambranok idatzi zuen zinemari buruz gauza batzuk oso ederrak, bikainak esango nuke. Nik enuke jakingo, nik beti ez naiz asko fio asmoa prioristikoei buruz ematen du film baten sortzen den guztia ematen du alde zorotik pentsatuta dagoela eta formalizatuta. Hau da, industriaren ikuspegitik dena pentsatuta egotea egokia izango da, baina niretza zinema beti izan da esperientzia vitala. Eta nik zentzu horretan bakarrik zinemaren esperientziatik hitz egin dezaket non uste dut bi aurpegi dauden. Alde batetik, esperientzia pixka bat patetikoa ere bada. Ze behar bada ez naiz zinemareto batetik inoiz sekula atera. Creo que por allí... Han uste dut norbait bestela atzean. Hola, buenas. Kaixo, zorionak sariagatik, eta gustatuko litzaidake galdetzea, barkatu, orain galdetzeagatik, saria hartzean zuk kideak gogratuko dituzu, segurenez. Zurekin batera bidea egin dutenak eta hitz egingo dugu Kirostamirekin izan duzun korrespondentzia duela 17 urte. Zuk izan dako mezu trukeak aipatuko bagnitu ze esango zenuke orain. Garai batean, zineman formula bat erabiltzen zen zinema baloratzeko. Film honek mezua du. Hori esaten zen eta norbaitek zinema gehiago handi batek esan zuen nik mezuak bakarrik bosta etxeari uzten dizkiot banatzen. Eta bai, hau da, mezuz gainezka baldin bazoaz, agian mezuek irentxe egingo dute ze erretoriko bihurtzen zera, zertarako balio du orduan filmak egiteak, zu baldin badakizu aldez aurretik, mezua, orduan zertarako egiten duzu aldez aurretik. Zinema sorkuntza artistikoa praktikatu egiten da abentura gisa, edo ez da praktikatzen, hau da, ulertu egiten da zergatik egin duzun film bat esperientziaren amaiera, baina interesgarriena da aurretik ez jakitea. Eta beraz, nik ulertzen dut, nik film honek izan dituen antzezle profesionalak izan da, eta hemen ere ezkerrean dut bat,
momenturen batean behar bada eskatzen dute mezua aldez aurretik, eta nik esan beharko nion, bida, Jose, nik ere ez dakit ze transmititu nahi dudan zein den mezua. Beraz, bueno, hau da zinema esperimentatzeko modu badat beste dimentsio batean. Ez hobea, ez okerragoa, nik errespetu handia daukat nire zinemaren eta ogibidearen aurrean. Uste dut hemen badudala, bai, bestez bat, hemen, bai. Zorionak filmagatik eta sariagatik. Hemen duten antzezle galdetu nahi nieke profesionaltasunaz gainera film honek zer ekarri dizuen, oze izan den zuentzat. Uste duten izenean hitz egiten dut, privilegio handia izan da maisu honen handi honen ondoan egitea, pertsona handi honen ondoan egitea, bere zinema zintzoa da, benetakoa da, zaila da aurkitzen gaur egun, eta zinema, berak egiten duen zinema, Victorrek errespetu handiz tratatzen du, benetan, ikuslea ere errespetatu egiten du, ez du zer ematen burtsikatzen, eta berare sartu egiten da historioan. Hau da, egunero abentura bada, non antzezleak sartu egiten gara abentura horretan, eta badakigu zoria garrantzitsua dela, nik galdetzen nionean, mezuak eta bestea, aste oso bat egon ginen, niretzat zoragarria izena, zinemari buruz hitz egiten egon ginen, zinemagile handiei buruz, estena handiei buruz, ez genuen pertsonaia hitz egiten. Baina erakutsi zian zer den benetako zinema. Eta nik uste du zinema hori galtzen ari dela, eta berak jarraitu duela egiten. Eta erantzuna hori da, privilegio bada, hori handia da, erantzukizun handia da, berak esaten duenaren mailan egotea. Nire, normalean ulertu egiten duzu, zuzenderek eskatzen dizuna, Victorrekin desberdina da. Zuk ariketa bat egin behar duzu, apaltasun ariketa bat eta bere eskuetan jarri, ze berak bakarrik dakin nora doan bere ontzia. Eta, kitxo. Eta gozatu esperientzia honetaz. Hor beste galdera bat, ni galdera bat Mitxel Gaztanbideri. Hemen Elena Mikel, Mitxel Gaztanbide eta Coronado elkartu egiten du, Enrique Urbizurekin egin duzue, behar bada aipatu hori, eta nola izan da Mitxel, Victor Erizekin gidoilari gixalan egitea, kaixo? Imaginatu dezakezue, bizi esperientzia bada. Victor bezalako pertsona batekin eta zuzendari batekin lan egitea. Gero, lanari dagokionez, ni teknikaria naiz, gidoi teknikaria naiz, eta lanean hasten zarenean zuzendariarekin, zuzendariak Victorren exigentzia maila duenean, edo Enrique Urbizurena ere maila handia duena, oso antzekoak dira. Beraz, ariketa gehien entregatu behar diozu. Gai izan behar duzu historian sartzeko. Adibidez Enrikerekin batzuetan, edo kasu honetan, jadanik historioa ere bat argi zegoen. Eta ez duzu huts egiteko beldurrik izan behar. Ea Victorrek esatea une batean, uste txaputza ekarri diazun Gaztanbideen lehen estena honetan, edo gozagarrenean. Beldurrik ez izan, ze benetakotasuna eskatzen baitu. Eta egia esan, esperientzia gisa, zoragarria izan da. Eta ore handia. Elena, filmaketara iritsi nintzen lehen egunean, lehen esaldia bota nuen eta esan zidan Victorrek, ez, hori ez dut nahi, nik egia nahi dut. Egia. Eta film honetan oso garrantzitsua izan da egia hori bilatzea, edo irekita ustea egia atera zedin. Nire pertsonaia ere gogoangarria zen eta konprometituta zegoen. Victorrek zeraman kamiseta
Ze nire pertsonaiak zeraman kamiseta. Hori oso polita izan zen. Hau da, ni filmaketara iritsi nintzen lehen momentuan, jantzi sailean, etorri ziren jantzietako bi pertsonak, bi pertsekin, eta aurpegi pixkatola tristeakin, eta esan zeten bida Mario, Viktorrek nahi du zuk bere kamiseta jantzea. Eta, klaro, Viktor handia da, eta ni txikia, eta, bueno, ez esan nien, ez. Ez, guazen saiatzea, amaieraino iritsiko gara, eta ez gertatzen den. Eta uste dut 5 bat lagun ginela, erropa erantzi, kamiseta jantzi, eta aldi berean denek esan zuten. Bai, hori da pertsonaia horrela joan behar dugu jantzita. Eta film osoa bi kamisetekin egin nuen. Bueno, lotura horrekin gelditu gara ez, hirurek ze lotura dugun. Enrique Urbizurekin egin genuenean. Eta bai, berriro aurkitu gara, film zerragarri honetan, Viktor Erizerena. Benetan oso ederra izan da, Michelekin berriro aurkitzea, eta Joserekin. Viktor Erize, maixuaren ondoan niretzat, esperientzia bere bizikoa izan da zurekin lan egitea. Eta nahiko erraza. Lasaitasuna ere izan nuen erantzukizunaz gain, deno sentitzen genuen ere erantzukizunaren zama, baina ere lasai nengoen filmak eta bitartean. Eta bere lan egiteko modu nabartsua ikusi nuen, eta sentipen batekin gelditu nintzen. Nik beti ikusten nuen pixkat artega ikusten nuela beti denbora falta zitzaiolako, ez? Beti ikusten nuen pixkat urduri, egunako 20 urte ditu, 20 ordu ditu, filmaketak 10 eta denbora gehiago beharruta bukatzeko nik sensazio hori nuen Viktorrekin xehetasun asko zenituela buruan, eta zinezkoa zitzaizula oie guztiak gauzatzea. Zoragarria horrela lan egitea. Bueno, kezka hori hartuta, baliatuko dut une hau esateko, nik sentitu nuen, ez dakit kezka hori ote zen denbora falta, zineman beti denbora falta da, edo bizi gehiegizko edo gogo, improvisatzeko eta sentitzeko filmaketa hori bizirik zegoela, gogor lan egiteko eta terka egiteko sentipen hori zuzendariak sentierazten zigun. Gehien mugitzen zena, baina biziriena zena. Eta zorionez Viktorri entzun diogu esaten, oso onkituta gaude, baina esan du zerbait, benetan zerbait ederra. Zinemari buruz eta zer garrantzitsua den, berak zinema sentitzeko duen modua, bere esperientzia eta zer motibatu duen. Ogi bideo honetan jarraitzea, zinema, musika eta artean denok aldatu egiten gaitu eta gauzak eranzten digun. Gure hazkunde prozesuan eta pertsonalki esan behar dut, suertea izan dudala, baina Viktor Erizeren eskutik dantzatu izan dudala, eta ni pixka bat ere aldatu egin nahuela onerako, eta eskerrak ematen dizkiot, eta zorioneko sentitzen naiz. Kultura egiteagatik, egiten dudana egiteagatik, eta bere ondoan egon naizelako. Eskerrik asko. Petra, a ti también te vamos a preguntar. Petra, zuri ere galdetuko dizu nola joan da dantza. Yo me siento un poco abrumada, porque... Ni pixka bat, hau gehiagik da niretzat. Ni ohitua nago antzerkian, telebistan, zinemara ere bai, baina filma benetan oso fuertea izan da. Telefonotik handeitu zidatenean, esan didatenean, Viktor izikera nengo zu, esan nuen, ostia! Eta pozpozik jarri nintzen. Orain nik galdera bat dut Viktorrentzat. Viktor, zuretzat da galdera? No sé si has dicho en la rueda de prensa... Ez dakit esan duzun presa aurrekoan. Pertsonaia guztiek badutela zerbait zurea, baita monjak ere, jakin nahi nuke monjak zer du zugandik.
la tendencia a lo conventual. Ez dakit konbentu erekiko dudan joera. Ez dakit batzutan gogoa ematen du konbentu batean sartzeko hainbat egoeratan bizitzan behar bada hori ote da. Baina hori zen dena nik izeba monja bat baino gehiago izan dut, beraz oso ondo ezagutzen ditut. Badago zerbait lehen esan ez dudana. Hau da, zinema, gainera, anaitasun unibertsala sortzen du. Hau da, zinemagile batek egiten dituen keinuak Tokioan filmatzen, Ipar-Amerikar batek ere egiten ditu. Hau da, hizkera guztiz unibertsala da. Beraz, sensazioa duzu beti familia baten parte zarela. Eta zinemaren filmen bitartez eta familia asko topatzen dituzu bidean, zinemagile familiak batzuekin harremanak ezartzen dituzu. Eta orduan kultur egitatetik harago doa, hau da gure kulturatik haratago. Eta anaitasun elementu hori aurkitu dut adibidez Abaski Erostani, kultura guztiz desberdin batzuena. Eta baita ere zinema kulturari bidi buruz, beratzen zinema zalea izan, kultura handia zuen, baina ez zinema arlokoa. Eta niretzat guk mantendu dugun harremana gure gutunekin funtsezkoa izan da. Zentzu horretan. Nik uste baitut bera dela zinemagile garrantzitsuena 80ko hamarkadatik sortutakoa. Beraz, ohore handia izan dut eta aukera izan dut ere bai, bere adiskide izateko. Eta, gutunak hor gelditzen dira, 10 gutun dira, ordu erdiko film bada, naiz eta film luzea izan, 4 eskutan egin bada ere, eta espero dute zabalkundea izango duela, ze orain arte, bakarrik kulturgunetan erakutsi da eta museoetan. Baina, elementu hori zintzirik uste dut airean. Como no había dado respuesta. Eta erantzunik eman ez duzunez, irudi hori ekarri nahi nuen gogora funtsezkoa dena zinema garaikidean. Bien, pues si no hay una última aquí, perdón, sí, una última. Azken galdera bat hemen. Yo dos cosas. Ni bi gauza, lehena zorionak filmagatik, unkitu egin hau, nire aita, barkatu, Jose Coronado zen, hau da, esan nahi du, nire aitak bizi izan zuen, Jose Coronado bizi izan zuena, eta arrazoi beragatik. Sentitzen dut. Beraz, eskerrik asko, Jose. Eta Victorri, mil esker problema hori benetan hain ondo adierazteagatik eta sekula denuen ikusi horrela zineman, eskerrik asko hortik hasita. Eta jakin nahi nuen zen izan den erronka handiena Engardelen pertsonaian sartzean. Pidió Víctor. Victorrek eskatu zidan erabat nire pertsonalde batera ustea errotik. Eta ez da bat ere erraza egia esan, baina hau da, nire burua erabat ahazteko eskatu zidan. Eta zintzotasunez, igerileku horretan jauzi egitea inolako artifiziorik gabe, eta entzutea, hau da, haur batek izan dezaken konpromiso batetik, oraindik ere eskatzen ez zaionean konportamentu bat, jokabide bat gizartetik. Eta, zoragarri iruditzen zait hori sentitzen baduzu, benetan lausengo handia da niretzat, eta, guk emozioa eragin nahi diogu ikusleari. Eta, eskerrik asko, zuri esandako hitzengatik.
Pues muchísimas gracias. Eskerrik asko talde osoari, Cerrar los ojoseko talde osoari, joan dadila zinemaretoetara, eta zorionak Donostia sariagatik. Eskerrik asko.